Ainhoa naz, eta bertoko hasi nintzen apurbet gogoak neuskala triki ikasteko, eta orduan aukera izan zen momentu horretan Zamudion egiteko, eta holan sartu nintzen. Bueno, empezamos con que surge la idea por parte de la Asociación de Padres y Madres de la escuela en que sería bonito que los niños aprendiesen un poquito trikitixa. En principio solo era trikitixa. Hanpatik zegoen olako gogo bat apurbet eskola mailan eta estraeskolar bezala triki eskaintzea. Baina gero antza, pentsatu zuten igual eskola mailan hori gelditzea izango zala apurbet pena igual zabaltzea herrire, eta orduan azkenean erabakit zuten herrire zabaltzea, eta holan batzar bat egin zen, interesetatu apurbete geundu zen artean, eta holan batzartu ginen, eta ikusi genduen abertzen bat jente zegoen interesatute, eta holan hasi ginen. Pues nos juntamos en principio los padres que estábamos interesados, quiero recordar que éramos 9 o 10, y nos juntamos aquí pues un poco para ver las necesidades. Aquello se fue ampliando un poquito a otros padres, ya venían padres que tenían niños en otros colegios, y de ahí empezamos a mirar a ver quién podía dar clases. Momentu horretan, enteratu ginen Infernuko Auspoa, hau zen Kepa Junkeraren enpresa bat edo talde bat, eta emoten zituela triki eta pandero eta alboka eta olako instrumetoen klaseak. Eta orduan euren gana joan ginen, galdetzera apurbet, zelan egiten ziren klaseak, zelan ematen ziren, horretorten zan, astean zenbat bider etorko ziren, eta ez dakiz zer. Baina arazo nagusina zen, ez geneukala lokalarik. Eta joan ginen udaletxere. Eta udaletxean momentu horretan padura zegoen alkate bezala eta dobaran zinegotxe moduen. Eta saiozkoen ezetz, zegoela lokalarik sartzeko eta udalaren partez ez genuela ezelako laguntzarik. Eta orduan pentsa gendun momentu horretan bai, dantzataldeak ensaiatzen zeuen Eleizako lokalean, eta eurek enazak horretan, ni pitzetan zapatutan ensaiatzen zala, eta gu beharrezkotan astean zehar. Eta joan ginen Larrabetzura, zen momentu horretan Don Sabino, abadea, zegoen bihotxeko bat eman zion, eta opereta egon zan, eta bere arrebaren etxean zegoen Larrabetzun. Eta Idoia Marikagaz joan nintzen beraren gana. Eta kontatu genduena apurbete Don Sabino hori, zer zan asuntua eta udaletxeak ez dozkula emon esalako errestasun eta ezebez, berak esan zeuen berak ezokola esalako problemarik. Hori bai, dantzataldea hor zegoela jantzan iten, eta orduan inbar gendula berba geure artean, konponduteko apurbet, ordutegiak, egunak eta ez dakiz zer. Eta gu posposik, etxera, zeia, lokala zegoen lortute eta hori. Las primeras inversiones que hicimos en este local de parroquial fueron la compra de 2 calefacciones de butano. Lehenengo irakaslea izan zen Valentin. Etorten zen hori Kepa Junkeran enpresatik eta hori, eta oso tipo majoa. Guk ez genukan trikeak, total, berak etorten zanean Zamudera eta hori, etorten zan kotxea, trikiz beteri. Bezakite 2-3 ekartzen zeroen bakotxean, eta holan ematen gendu zen klaseak, euren trikikaz. Eta egon ginen Valentinegaz kurtso oso bat, eta baiak horretanaz lehenengo aldi irten ginela plazan, izan zen Paskoko jaietan,
arrasti eta emazak horretan ez dakit, 50-50 pertsona, familiakoak batez ere, familia, lagunek eta hori. Eta jentea bailotu zala, pues, aluzineta, hitza hori da, aluzineta, zera, azkenean, esan pentsetan igual Zamudion olako talde sortuko zanik, eta hori, bez izango txut, urritik maiatzara, hain ondo entzutea eta hori, bai, ondo, izan zan politea, barrak egiten dozun, ze pentsetan dozunean, karo, guk ez geneukan trikiak, da orduan, abesti batetik bestera, aldatu behar izaten gendu zen, Infernuko Auspoko trikikaz eta hori. Bueno, así tiramos un curso. Al año vino Kepa Junquera por aquí a hacer una revisión cómo estaban los chavales y tal. Y al siguiente año pues ya empezamos a ir un poquito más en serio. Creo recordar que para la escuela, porque luego hablamos con el ayuntamiento y logramos que nos diesen un local, que nos dieron un piso en el edificio de los pisos de los maestros, y allí fueron cada vez más. Luego vino otro profesorado porque no estábamos muy contentos con Kepa Junquera. Vino un chico, creo recordar que era Koldo Gastañaga. Con Koldo Gastañaga empezaba él, daba él triquitisha y pandero, traía una niña que eran 14 añitos, que era Edurcheta Ania. Bueno, a ver, antes de salir con los niños por ahí, nada, no había preparación suficiente en los críos como para hacer un pasacalles. Entonces, lo primero que se hizo, Koldo Gastañaga nos invitó a ir a un triquitilari eguna para ver lo que era, cómo se organizaba aquello. Bueno, yo aquel día pues para mí era un poco asombroso, ¿no? Porque nunca había visto tanta triqui ni tanto pandero, ni yo ni los demás que iban con nosotros, ¿no? Llevábamos a los niños, pues los padres, en los coches, los que estaban disponibles. La primera subvención que tuvimos del Ayuntamiento de Zamudio fue que nos pagaban un autobús para ir al triquitilari eguna. Eta nada, autobusan montatu, ailegatu gara, normalean egiten da pasakaiez bat, eta orduan egin du gure pasakaieza, pues igual bi hiru abestikaz, bai, venga, dale que te pego, beti bardin. Y después de aquel famoso día del primer triquitilari eguna, pues como que todos nos vinimos muy arriba, que todos empezamos a decir, pues aquellos van vestidos, aquellos no sé qué, nosotros quizá deberíamos también vestir a todos estos chavales. A ber, 2001 joan gintzen Algortara izan zen trikitilari eguna. Orduen hango antola inzeurienak hori trikitilari eguna, esan, bueno, animetan egon ziren kasi urte baten, berzegaitik guk ez du iten, dekula herrie polite dala, eta bueno, horre geuzek. Eta bueno, sartu gintzen, hasi gintzen preparetan, lehengo, bueno, udaletxea gazin berba, eurek lagunduten badozkue, eta bueno, lehengo ez eurien imini problema askorik, eta bueno, zeurien baimena, eurek lagunduteko, eta gero bai beste grupo kulturala guztiek, berbain eurekaz, albade eurie lagundu, kasi 2000 pertsona izen ziren etorteko, eta orduen jentia herri guztien eta txori herri guztien izen zan, azite loiun, zondiken, derio lezaman larrabetxun, eta hemen bebai, grupo talde desberdinei joaten ziren herri guztietara, eta gero, ordo batatan, hemen Zamudion izan konzentrazioa
egon zan karpa bat, eta hor egon zan bezkaria, eta bueno, talde guztiek hartu zeurien parte, herritik eta karpan. El Trikitilari Eguna que se hizo en Zamudio fue en el año 2002 y bueno, otro reto más. Si era poco ir a todas las fiestas que había y todas las salidas que podíamos tener, pues estábamos viendo que en todo Euskal Herria había el Trikitilari Eguna, que aquello era una movida tremenda. Antolakuntza izen zen gogorra, gero denporia bai begitu duten dozu, bezelango denporia dekozu, eta egon ziren traba asko, eta atzenengo momentu arte, ez dakizu zenbe jente datorren, bezkari eskatako, eta egon zen problema asko. Allí nos arriesgamos, tengo que decirlo, entre Félix Bilbao y yo, pedimos un crédito a un banco y con nuestros bienes personales y de nuestras parejas sacamos el dinero. Pero yo creo que el trabajo todo está hecho por los chavales. Ellos son, o sea, yo no tengo palabras para agradecer lo que trabajaron esos chavales, porque tú, como persona mayor, como madre, podías guiarlos, podías decir, pues mira, aquí cobramos tanto, aquellos nos pagan tanto, repartimos entre los chavales, nunca un duro nos hemos quedado nosotros, ni cobramos gasolina, ni cobramos nada. Se repartía a partes iguales entre los críos. Niri panderoak oroitzapen onak ematen dit, bai. Ere, egon dira momentu txarrak, bueno, ez txarrak, baina bai, adibidez, igandeko goiz baten joatea, jotzera, zan momentu presakori, bane, no puedo. Eta gero ere momentu hona, jo panderagaz, adibidez klasean, gogoratzen dut ikasten buruarekin eta egitean era hori, zenbat alditan gogoratzen dut Belenek apurtu zidala panderoak eta txakoiegaz zegoelako. Bueno, eta guin gara lagune, bai gure guraso bai oso lagunekin dire, eta dana bertokori eskeri zen da, bertokon batuten ginen gu eta batuten ziren neure, berbaiteko urtetako eta... Nik uste dut pio denbora pasetan zeurien leure bebai batera, gure itxeroten direz. Bueno, eta gure amazizan pandega joten, así que nire bai. Así que bueno, azkera mundu guztian nimesan, ikuste zebien ambienta eta... Taldearen hasieran eta hori, bueno, jentea, hoi bai, nahiko lanpetute dau eta zegoen eta hori, eta bueno, apurbet aurrera eroateko taldea, batu ginen Elena eta biok. Eta, klaro, hasieran gauza pilo bat behar dozuz, apurbet papeleo eta ez dakiz zer. Eta orduen, estatutok presta behar izan ziren, eta, klaro, estatutoak az batera eta hori be izena pentsatu. Eta orduan egon gintzen pentsatzen izena, klaro, eskaintzen ziren triki, pandero, alboka, dultzaina eta guztiok, apurbet Euskal Herri mailan eta jotzen direzen instrumentuak eta. Eta jo, zeik izena ipiniko gu eta ipiniko gu, bertoko. Klaro, bertoko problema bat zegoen, ze denboraldi horretan, zegoen bertoko garagardo bat. Eta orduan horrengatik eta ezin izan gendun ipini bertoko taldeari, eta orduan ipini genion bertoko soinu tresnen elkartea. Claro, kartelak ataterakoan, imagina zitez, kristonako luzea, bertoño soinu tresnen elkartea, egingo deu saio bat, imagina zitez, claro, izena zan luze-luzea. Eta holan sortu zan be bertoko izena, pentsetan apurbet zelako izena ipini eta zeu zer moldatute apurbet, zezan taldea, talde azkenean zan hori, soinuen inguruen eta Euskal Herriko instrumentuen inguruen. Cuando tuvimos un poquito de dinero,
compramos material para los chavales y me acuerdo que se compraron varios panderos y se compró una triquitisha. Que dicha triquitisha se llenaba el fuelle de mocos. Aquí hay que contarlo todo. El curso era en invierno, los niños llegaban como llegaban y los más mayores se quejaban y decían, en el fuelle de la triqui hay mocos. Nintxako beren ziren egiten gendu zen irtera, que, bueno, batzuk igual ziren aputxuet aspergarriok, igual begoñako egoera edo. Edo lama, bai, bueno, edo lentxeron egunean pasetan gendu notxa, eta, bai, bueno. Adibidez horrek eskursioa joaten ginenak bi edo 3 egun pasetan, bueno, nintxako izin di inkreíbleak. Nintxako berena orozko. Akorretan naz, komunean ez alagoen bombarik. Ez que zintzen supertxikia. Komunean ez gine sartzen. Esan lekuri. Eta egon gintzen zan balkoira, eta pentsetan gendu josiko dala. Eta gotxikek adidez egon gintzen margoztuten klarien akazeta bide osoa, kolorinikagaz. Jo, itxigen duna pintetan. Oldu ginen ara, eta zan baserri bat. Oso zarra. Zarra, dana hautzez beteta, egurre horan okertuten, bueno. Ezin ginela gora joan, ez duten dozkoen jauziko zaskula hori goiko pisue ganera. Eta nikan gogoratzen bai jolas, gaueko jolasa, eta bai zan kutsa pasatzenen jolasa edo. Eta hori, egin barren duzen probaketa, eta lotzatzen ginen pilo bat, eta negaz, ez ginen ez da. Eta ginen hola naportzu pijan. Eta loiteko bebai handanak, askari, gozartu! Hasiera baten, hasi ginenean sartzen juntan eta ikasleaz ikusten gendun, hasiera baten ikasle batzuk behar, bueno, hasiera baten ez, adina hartu gendunean, ikusten gendun behar zirela, ikasleak parte hartu behar zeuela. Gure ordezkapena, ikasleen ordezkapena. Ikasleak parte hartu behar gendulako. Eta hor sartu gintzezan, hasiera baten gaizketa bio sartu gintzezan, eta kortanaz, zenbat urteko gendu zen? 15 urte? 16, holako oso zer, Euskal Herriko tekitila egunerako, ospatu zanean hemen. Handala, puf. Eta 2002an izan zen hori. Eta kortanaz, orduen hasi ginela purtsu beti indarra hartzen, eta orduan hasi zala jentea ikusten, bueno, zer egin aldugu. Eta hor, parte hartzen, benetan, elkartean gidaritza, bueno, gidaritzan duen eroten ziren gurasoak, baina gazteak bai. Eta gero izen zen berandu hau, baina sartu zirenean, oian eta adin honetakoan ere, eta orduen bai, hasi zala ja, adin zarragoa sartu zanean, zarragoa, gazteak, baina ez 12 urtekoak, baizik eta ja 20 urtetik gorakoak, orduen ja hasi zala purtsu bet mobiduten gehi hau. Izan dira momentu asko, orduen itxako oso zaila da, momentu bat ezatea bai. Hori dela, bueno, ez dakit zen betu urte pasa direz, bai, joan ginen etxarrire, uda baten, dena kampaina gazta, izen zen momentu kritiko, porque, vamos, ayer ginen ez genik zelan Monteburza izan de locura, baina, bueno, egon ginen bai erriti pandera joten, eta momentu berezia, pase de dut asamen. Beitu maide. Hori nazi, tu que dices? Bai, amen. Zer pesao, zai? Ai, ere. Eta zelako pintak, kortxe bardinek danok, Gaten ziren forteko. Eta zinta, juego. Vale. Ostras. Nire anekdota bat edo oroitzapen polit bateko gula, bai Aitorrek eta biok, akordetan gara, eskondu ginenean, Bertoko etorri zan gure eskontzara, sorpresa moduen eta hori, urtekeran eta hori, dantzatanak gauzen ez be bai, aurku bat egin zan, bai eure betorri zenen jotzen, eta hori zen zan, bai benetan guretzat, unkigarria, azkenean hori da hitza, hori bai akordetanaz. Bai. Ai, base txikitu! Eta hemen, doitu garazi.
Pintak, Eta irati, zelango pintak. Josu Aretxabaletan naz, betidanik Zamudioko biztanle. Oindala 10 urte, piti bet gehiago, igual 13 urte edo sartu nintzen bertokon. Oindala 10 urte darote bertokoren zuzendaritza.
Eta, bueno, sartu nintzen apurbeten bertokon laguntzeko. Gure alabak, nire alaba nagusi sartu zen bertokon ikasten pandero eta joten, eta, bueno, une horretan behar zen apurbete laguntza bertokoren proiektu aurrera atarateko. Eskatu zoztien laguntzeko, justu momentu horretan egon zen, ospatu zen Zamudion trikitriza eguna, eta hortik aurrera sartu nintzen bertokon. Eta handik ona, hemen gauz. Bueno, ni akordetan az lehen, txikitzu nintzen oso akordeko zare gehiago. Lehen bakarri zauzen, gehienak ziren gaztetxuek, ume txikitzuek panderon hasten gintzen, eta gero ja purbete nagusia zinenean, apuntetan zinen edo trikin, edo segiduten zendun panderora joaten, edo bakotxa gure zauen nahin. Baina, igerri da, urte batzutatik ona, apunte dela jente nagusi haua. Dibidez, haman kasu izendan moduen, beste hainbat bai badauz, eta hor segitan dabe. Eta, hori oso kuriosoa da. Lehen joaten gintzen, herri askotara joaten, eta oin lotuten gare hau, igual iten dugu segun pasak, gure artean, eta horri gertan da asko edadean diferentzia hori. Dauzela txiki-txikitutatik, ez dakit 5-6 urtetatik hasten dire, eta dauz 57, 60 edo nagusia bak. Bakarri ziren txiki edanak. Claro, danak. Eta hori azkenan aldatuten dago asko taldean filosofia bai. Kanpoko jentea ikusten dau, igual 50 urte gazlen ezintzen animetan tikire hasten. Eta ikusten badeure, batan bat badoala, igual besteren bat bai animetan da hasteko, eureko bai hasteko. Ni itxasonaz, eta ezagutu dut bertoko, Lezamara etorri nintzen, eta umiak eukin data, ni Santutzutik nator, baina nire gizona Lezamarra da, eta orduan, umeateko guzanean, gure kulturan bizi izatea, eta gure kultura transmititzeko, eta lekua proposa sala ikusi genduan, eta horregatik ekarri gendu zanona. Eta begiran orain implikatu gara, gaur irakasle nazela, Euskal Kantuen irakaslea naz orain, eta uste dut 6. urtea dala aurtengoa, eta nire gizona juntan dago, hasi que nahiko implikauta. Hasieran aita moduan ibili nintzen bertokon, eta implikazioa oso murritza edo urria esan zazo jartan. Azken urteotan juntan nabil, eta juntan nabilinetik buru bat gauzak barrutik eta desberdin edo argiago ikusten dire. Eta zergaitik sartu nintzen, nik esango dut igual, arrisku bat ikusten nebalako eta arrisku horren kontra alegintzeko. Eta arrisku esan akademia utz bihurtzeko arriskua. Eta neurri baten hori nik saiestu gure dut, eta etorkizunean behala antxe guztako litzakite izatea. Akademia utza, ez dakite, akademiak ez dira txarrak, baina ez dela bakarrik ikasteko toki bat, trikia edo pandero dena delakoa ikasteko leku bat. Leku hori baino askoz gehiago da, eta talde moduan funtzionatzea eta herritik edo akademiatik edo eskolatik urtetia be importantea dela, eta talde zentzu hori, eta kultura zabaltzearen kontu horregaitik batez uste dut sartu nintzela junta kide moduan. Gaur hemen gauz, gaur dekoguz Zamudioko ikasle ia gehienak, apurbetan dekogu. Txorierrin mailan jente partide bat, Mongi aldetik bere, Bilbo aldetik bere, Arrasatetik bere, lortu dugu erreferente apurbeten izatea. Orduen orain niretzako bertoko gaz da superona, Ambiente ona dago herrien. Bai, niretzako bai. Eta poteo baten behi gertan da. Ez da bardinen itzako, ez da bardinen joatea poteoan, lagunek azauzenean berbaiten dozu lasai hau. Azkenean musikariek badauz, diferentea da, ambientetxu moten dutxo, bastakit herri, harremanak eukiteko beste jendeagaz, eta hobeto pasetako, ez? Azkenean dantza iten dozu, kantetan dozu, edan iten dozu bebai. Poteak hartu,
Eta hori guztetan da eskules, Claro. Primeran urtetan da asko. Eta hori, hori asko igertan da. Olaia aurrenaz, Zamudioko Bertokoa, eta Lagatzuko kide eta Baskideanaz. Bertokok zer emon deutzon herriari, ekarpen izugarria izan da, bai kultura mailan, musika mailan, eta neu familian, gaztetan, beti bai oso dantzazaleak eta musikazaleak izan gara, eta beti daukat gogoan, txikitan, Maurizia, Leon, Txilibrin, Zamudioko jaietara asko etorten zana, Bizkaitarrak taldearekin, Manu Legina, Zamudioztarra eurekin erlazio eukanez, etorten ziren jaietara, baina Zamudion aipatu behar dugu, egon zirela, entzunda dekotetxean, aipatu beharra dagoela, Fermin Gaiarrekoan aite dultzainero jolea izan zala, dultzaineroa, eta baita gure dut aipatu ebai Floren Urrutia, pandero jolea. Eta horrezek uste dut aipatu behar dela, eta pentsatzen gendun, horrek desagertzen direnean, zer izango da trikitizaz, panderoaz, hemen dago Bertoko, eta horrek eman deutzo jarraipena eta bizitasuna bai herrieri, Txorierri bailarari eta musikari. Hori da Bertoko goren ekarpenik handiena. Bertokok batez be Zamudi hori emondotxona da, ni pentsatzen dut importantena da gure kultura mantentzea eta gure kultura transmititzea. Eta beste alde batetik, parte hartzea beti herriko ekintza guztietan, eta beti erreferente bat moduen hor egotea. Hori lortzeko bere, bere garaian, esan gendun, beste pausutxu bete emon bio. Eta beste pausu izen zen, momentu baten, betagarriko laguntzagaz eta abesti bat ataratea. Eta hor bere pentsa gendun hori gitzi zala, eta esan gendun, Zamudi hori emon behar dutxegu apurbet indartxu giau edo, jakin behar daure Txorierrin nortzu gare zen. Eta horre, Lagatzune laguntzagaz, hasi ginen lantzen geur dekogun Lagatxo eguna, gure euskal jaie. Eta hor dago guz ja 5 urte eta emaitza danok ikusten dugu zein da. Lagatxo eta Bertokoren artean egin dugun elkarlana izugarria izan da. Eta aipatu beharra dago, Bertokok musika bultzatuz aparte edo instrumentu jole pilo bat aterako dituela eta atera dituela historian zehar, aipatu beharra dago euskararen alde egiten dauan lana. Euren klaseak euskera utzean dire. Euren arteko erlazioa bai maizu edo gurasoen artean euskeraz da. Eta hori oso garrantzitsua da euskal kultura bultzatu nahi badu herri honetan eta euskaraz mintzatzeko ahalegin horretan lan handia egiten ari da. Bestalde batetik Lagatzu eta Bertokoren artean beti egon da oso erlazio ona, baita beste herriko talde guztiekaz baina Bertokogaz bereziki azken ardatza edo helburua bardina dalako. Euskal kultura eta euskal kulturan euskeria dau, musikaz aparte. Eta hori oso garrantzitsua da, biak bide beretik mantentzea. Bertoko aspaldi, 20 urte dela herrian sortu zen mugimendu bat edo ekimen bat izan zen. Hasiera batean hasi zen soinua irakasteko Zamudioztarrei, eta hortik ere bilakarea izan da urteetan zehar. Ez ja bakarrik soinua hori baino gehiago irakasten da, txalaparta behor da, eta hainbat instrumentu. Euskal kulturan errotuta dagozen instrumentuak eta ohiturak, bertan ezagutzeko eta ikasteko aukera goten da. Bertoko zean nitzako edo, 20 urte atzera bota eta danok
gazteria gehiena edo, gazteria edo, gehiengoak joten ginen edo bai futbolean, edo ingelesera, edo karatea egiten zen, eta bueno, bertoko emontzen herrieri beste aukera bat musika salea zanari, edo beste ordu arte ez egoen beste gauza bat porretako edo. Hemetik aurrera, hemetik aurrera lehenengo pausue izango da disko bat grabatzea, eta hori ondo lotu gure susterrak ahaztu barik lotu behar doguz eta indartu behar doguz teknologia barriek. Eta gizakiegaz hemetik aurrera ikusiko dugu zerin behar dan, baina gure helburu da hemen egotea, mantentzea eta aurrera itea. Hau da Bertoko. Bueno, Bertokotik be hainbet generazioa pasa direz, ja ez da bakarrik gaur eguneko gazteak, batzu ja handitxo diez, eta euren seme-alabak ekida biez, eta horrek bada osoin Bertokon, ez da bakarrik umeentzat, nausiek beba dauz, pertsona nagusiek, ointxe be ikasi gura da bienak, eta danontzako lekuek abida egonda eta badau Bertokon, ez da. Bertoko izan da nitzako 20 urte, eurekaz ibili, umeak hasi igual txikitik eta ikusi zelan doazen nagusiek iten, eta gero gazteri asko diferentia ez eurekaz ibili eta herrietara joan. Bertoko yo creo que aportó al pueblo primero que haya una escuela de triquitisha que creo que ningún pueblo la tiene, por lo menos en el Chorierri. Aportó mucha alegría saliendo los tríos, creo que daban mucha vida al pueblo cada vez que había un pasacalles. De hecho, hoy yo creo que no se puede ver una fiesta de Zamudio sin el pasacalles de Bertoko. Niretzat Bertoko izan da, jenta ezagutzeko lekua. Eta hemen ezagutzako lagun batzuk orain egon dira nigaz institutuan. Eta institutuan egon direnak animatu dute trikia edo pandera ikaste. Esan daiket Bertokon ibili izanak, eroan hauela pruet Txorierritarrak ezagutzera eta ambiente antzekoan gabizen personak ezagutzera. Eta horrekaz jaietan ibiltera eta azkenean gure kultura aurrera eroaten. Bertokon aurkitu dut lagun bereziak eta nire lehenengo oporrak guraso barik Bertokon izen dire, eta gauza asko inditut Bertoko barruen, ez bakarrik panderoa eta trikia ikasi. Bertoko dala berezi, ez dauela Bertoko beste eskolarik inguruen, eta horrek batu gaitu hainbeste urtean, eta lagun handiekin doguz. Bertoko niretza da nire zati handi bet, nire evoluzioaren handi bet, eta nire pertsonarekiko gauze oso importantea. Bertoko da azkenean gure kultura, gure bizitza, gu gara eta Euskal Herria da. Aupa Bertoko. Zorionak Bertoko elkartea osotzen duzuen parteide guzti hori, segi holan euskal musika sortzen eta erakusten, eta beste 20 eta beste hainbat urte egia irauten duzu. Zorionak!
Thank you.